Egun omikote, eta eskerrik asko torretorren aurrera pixka bat, aurkeztuko zaituztegu. Ez eta, bueno, gehientsunak ezagutuko dituzte, ni lehenengo zari naiz aurten udaltopena aurkeze, baina errandiate gehientsunok hemen ja errepikatzen duzuela, eta ezagutzen duzuela elkar, eta, bueno, pozgarria da, hola, komunitate txiki bat sortzea urtero, eta pozgarria da ezaguna unitzenik ere, haupa Felix, haupa Patri, haupa Kristina, ongi zarete? Bai? Interesantea urtengoa? Bai? Bueno, posten naiz. Bromak aparte aurkeztuko izkizu urrengo bi izlariak zein izanen diren. Estitxu Alkorta, kalitatearen kudeaketan auditorea eta lan arriskuen prebentzioko teknikaria da. Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskarako zuzendaria eta Euskararen aholku batzordeko kidea izandakoa. 2003 urtetik gaur egunera arte, Lasarte Oriako udaleko EAJ-ko bozeramalea da. Egun Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzaren euskara sustatzeko zuzendaria. Ongi etorri, Estitxu. Eta ondoan Rafa Ugalde Iragorri, Amorebete Etxanoko udaleko euskara teknikaria. Lan arloan euskararen irakaskuntzan eta materialgintzan hainbat urtez aritua, Amorebete Etxanoko udal euskaltegian eta Zornotzako barnetegian. 2014 urtetik, gaur egunera arte, euskara teknikaria da Amorebete Etxanoko udalean. Ongi etorri, zuri ere. Eta hauek biak hitzaldiari paratu dioten izenburua da, tokian tokiko, haur eta gazteen kirol sistemetan euskararen erabilera areagotzeko eredu sistematizatuak pilotatzeko proiektua. Potoloa gaia, zer erran handia izanen duzu seguraski, hortaz, eman dizaigun txalo handi bat, urrengo bi izlariei. Aurrera. Bai, niko katukoet eta gero zuri mango zut. Bueno, egunon guztioi. Bizatitan banatu du ponentzia, lehenengo nire aldetik saiatuko naiz proiektu hau kokatzen, testu inguru batian jartzen, xede nagusia zein den azaltzen, eta gero ezaugarri nagusiak. Eta gero ja Rafari emango jotiza, eta beha azalduko du Zornotzan oain arte, proiektu honen baitan, egindakoaren emaitzaren, urratxen lehenengo emaitzak, bai? A ber. Basan dakoa, sarrera, xedea, ezaugarri orokorrak, eta piloto hau, piloto honen lehenengo emaitzak, Zornotzarekin lotutakoa dira, baina, esan berra dago ere Amurrion eta Aretxabaletan ere, pilotaje berdinek egiten ari gehala, eta hori ere azaldukoet. Eta, esan bezala, Zornotzako esperientzia, gertutik ezautuko zu Rafaren bitartez. Kokatzeko, askok jakingo duzuen bezala, plan hau aurkezterako garaian, kirolan euskara sustatzeko plana, hainbat bilera eta foro egin genituen, zuen ekarpenak ere jasotzeko, 2008an aurkeztu genuen kirolean euskara sustatzeko plana. Ez da plan estrategiko bat, ez da 20 urteko plan bat, gu legealdika planak egiten saiatzen geha, beraz 4 urteko plana da, baina jarraitzeko asmoa duen plana bada. Orduan plan honek dauka helburu zehatz bat, estrategia zehatz bat, eta estrategiarekin lotutako hainbat ekintza. Esan bezala garatzen ari geha, ekintza plan hori, eta 24an ikusiko dugu zer funtzionatu duen, zerk ez, eta seguruna beste 4 urteko plana egingo dugu. Orduan plan honen helburu nagusia oso simplea da 18, adintarte bat jarri genuen, eta 18 urte jarri genuen muga, 18 urte bitarteko gazten euskaren erabileran eragitea. Hori da, xede nagusia. Beti ere, betiko koletiakin ez, eremu soziolinguistikoak kontuan hartuta, eta horietarako berariazko ekintza zuzenduz, beti kontuan hartuta, baino, batez ere, plan honek daukan muga da adintartea. Ikusten genuelako eragin behartzala txikitatik, eskola kiroletik, baina kirol federatuan ere, eta 18 urte bitarte jarri genuen muga hori. Proiektu ontara ja jetxita, proiektu hau, pilotaje hau da, plan, aurretik azalduen plan horren ekintzetako bat. Jaurlaritzatik, gustatzen zaigu, ereduak sortzen saiatzea, aplikagarrik izan daitezken beste realitatera eramateko. Horregatik
saiatzen gehan egiten pilotaje ezberdinak hortikan eredu bat sortu eta beste antzeko realitate horriei eskaintzeko helburuarekin, bai? Orduan, proiektu honen, justo pilotajenen xedea, hortxe daukazu ez, izan da hasiera-hasieratik tokian tokiko haurren gazteen kirol sistemetan euskararen erabilera areagotzeko herri ezberdinetan aplikatzekoa izan daiteken eredu bat sortzea. Hoi da, hasiera-hasieratik helburu proiektu hauen, pilotaje hauen helburu nagusia. Baina zahatzago, udalerri edo, kasu betan udalerri bateko gazte mailako kirol sistema bere osotasunen hartu, hau da, 5 urtetik 18 urtera, hau da, kirol eskola eta kirol federatua juveniliar arte hartuta, eta euskararen erabilera handitzeko lanketa hori sistematizatzea. Estandarizatzea, horitekan eredu alik eta estandarrenak sortu eta gainontzeko herriei eskaini. Beti ere, badagozkien eragileen artean elkarlana eta koordinazioa sustatuz. Kirolaren esparruan eta segun eta zehadin tartean eragile asko daude tartean. Gurasoa daude, ikastetxeak daude, klubak daude, monitorea daude, aixialdi elkarte batzutan, beste batzutan ez, euskara elkarte batzutan bai, beste batzutan ez. Beraz, honek eskatzen du eragileen arteko koordinazio lan handi bat. Ez bakarrik herri mailan, kirola badakigu ezin dela bakarrik, ez dela bakarrik udalaren eskumena, hor badaude federazioak, hor dago ere diputazioa, eta gero hor dago ere jaurlaritza kirol eskolarekin. Orduan esan dakoa, herri ezberdinetan gaur zornotza dakarkigu, baina Amurrietara Etxaboletan ere, herri ezberdinetan aplikatzeko izan diteken eredu bat, prototipo bat sortu dugu, hortikan abiatuta pilotajean bitartez aurreko pilotua hobetu, eredu berriak sortu, hasirakoak hobetuko dutenak, eta egoera praktikoetan zein bide urratu daiteken eta zein ez, erakutsiko dezaketenak. Horiek da, piloto horiek, martxan jartzen nahi gen pilotuak. Eta zeintzu dian piloto hauen ezaugarri orokorrak. Lehenengo, haurrak eta gazteak erdigunean jartzea. Haurrak eta gazteak erdigunean jarrita, lan egita proposatuko nuen hasiera-hasieratik, helburua baitzan haur eta gazte horien hizkuntza portaeretan eragitea, adin tarte guztietan. Euskararen aldeko hautua egin zezaten une oro. Horregatik, prozesuan zehar, hartu behar izan diren erabakiak eta zehaztu behar izan ziren estrategiak portaera ezberdin horietan eragiteari begirakoak izan dira. Unibertsoa, esan dakoa, 5-6 urtetikan, 18 urte bertateko kirolari gaztei begira izan da, pilotajea, izaten ari da pilotajea, esan behar dago, pilotajea hori iaz hasi genuen, baina jarraitzeko bokazioa dauka. Ikerketa askoren arabera, ordura arte finkatutako hizkuntza ohiturek aldaketa nabarmena izaten hori dute umeak kirola egiten hasten direnean, ez? Normalian, nabarmenena, eta txarrerako, kirolan hasten direnean, eta kirola referentzia orotan nagusi izaten den hizkuntza erdera dalako, edo gaztelera. Eta, hirugarren ezaugarri nagusia, adituk esaten du bezala ikuspegi holistikoarekin ere lan egin dela, hau da, haur eta gazteen ibilbidea bere osotasunean aztertu da, ibilbide horretan azalduko diren sistema guztiak aztertu dira, familia, txikietan, eskola kirolean, familiak zeren, ume horientzat erreferentzia izan daiteke gurasoak, eskola ere izan daiteke erreferentzia, eta gero, klubetan eta txapelketetan eta federatu egiten dianean, referentzia horiek aldatu juten dira, eta guraso izatetik, igual entrenatzailea izaten da beren referentzia. Orduan, ibilbide hori guztia ikusi da, aztertu da, eta eragile ezberdinekin lan egiten saiatu da. Horretik esaten dudala herri proiektu bat. Ez da bakarrik udalari begirako proiektu bat. Bai, udalari dagokio lidergori ematea, baina esan bezala herriko eragile ezberdin asko daude inplikatuta hontan. Hautatutako herriak, ez dugu izan hola irizpide
zehatz bat esateko, herri honetan dingo da, herri honetan dingo da, bagenekin 3 lorraldetan egin behar zela, hori bai, 3 errealidade ezberdinak ere bai, eta ez bakarrik egoera soziolinguistikari begira. Hor daude datu soziolinguistiko batzuk, erabileraren aldetik, euskararen erabileraren aldetik badago aldia, baina batez ere nahi genitun herri pixkat ertainak eta eremu kontrolatu bat, horlako pilotaje bat ezin zen egin, igual 50 klub edo 40, ez dakit, kirol ezberdin zituen herri baten, bai? Orduan hori ere kontuan hartu dugu, eta gero ere bai, diputazioekin ere kontrastatuta, erabaki izan, herri horiek izatea, lehenengo pilotajeetan parte hartuko zutenak, bai? Herri horiekin ere jarri ginen harremanetan, eta hor ere ikusi behar zen, herrietan ere borondatea baldin bado, pilotaje hauetan parte hartzeko. Beste gabe, bai? Hau edia, momentu honetan pilotatzen aigean 3 herrik. Eta ibilbidearen urrats orokorrak, emango ditut bakarrik, kronogramatxo bat zekeo ja, fase bakoitzaren zeitasunak, Rafak emango ditu. 2022ko maiatza uztailan prototipoak sortu zian. Esan barra dago hemen gaudela hemen Jaurlaritza eta Zornotzako udala, baina emun ere onda bide lagun hontan, bai? Emuni dagokio pixat gidari lanak egitea, eta gero ere pilotajetatik eta fase ezberdinetatik jasotzen da material guztia bildu, estandarizatu eta sistematizatzen, bai? Orduan, prototipo eredua sortu zen maiatzatu uztaila bitartean, herrietako aurkezpenak egin zian, ikuste genuen herriak jakin behartzula zertan ari ziren, edo udalak zeri ekingo zion, eta orduan, herri ezberdin horietan, bai Amurrion, bai Aretxabeletan eta bai Zornotzan, aurkezpen horiek oso ezberdinak izan dira. Eta hori bai da, hemendikan atako dian emaitzetako bat, ez? Ez da eredu bat, ez da sistema estandar bat sortuko mendikan, eta gaina hala behar du. Herri bakoitza bere egiteko modu ditu, herri batian euskara elkartea dago, beste batian ez, herri batean kirol klub guztiz saretuta daude bestian ez, orduan, hoi bada ere pilotatzen ari gehan hori ez. Orduan, herrietako aurkezpenak esan etorrekin oso ezberdinak izan zian 3 errealidadeetan. Batzuk bazakaten foro bat sortuta, beste batzuk nahiago izan zuten banan-banan eragile horiekin egon, denetik. Diagnostikoa iraila eta urtarrila bitarte egin da, eta diagnostikoa ere, hortikan ere ikasiko du, eta hortikan atako ditugu, leheno Iñakik eta Iderrek aurkeztu duten bezala, aixialdi osoa aztertuko duen, edo diagnostiko duen tresna bat bezala, gu ere, kirolaren jaitsita, hemendikan ere espero dugu, horrelako diagnostikoa egiteko eredu bat ere sortzea. Diagnostikoa beraz egina daude herri horietan, eta diagnostiko hori oinarri, oain, urtarrila eta otsailean, herri bakoitzean erronkak eta esku hartze ezberdinak adostu dituzte. Eta adostutako erronken implementazioa orain hasiko dira, eta esan bezala, normalean kirola era eta kirol eskola kursoarekin batea dijoanez, honek ere jarraipena izango du. Eta Rafari hitza pasa horretik ere ahaztu zait esatea, pilotaje hauek herri proiektuak diala eta herri mailan landu diala, baina koordinazio mai bat ere egon da, udal gaindiko erakundoien artean. Lehen esan duten bezala, kirola, erabaki askok udalak bakarrik ezin ditulako hartu, esan bezala federazioa daudelako tartian, formakuntzari dagokionez adibidez, edo kirolen ere hezkuntza sistematik, edo diputazioak eskola kirolari dagokionez, orduan, bazeon eta badago, mai orokor bat, udal gaindiko erakundez osatuta, eta bertan, egiten da, udalek ere parte hartzen dute, eta bertan, udalak ere, 3 udal horiek elkarren berri izaten dute, eta hortikan atatzetako diagnosik eta erronkak ere, gainontzeko erakundei ere aurkezten zaie. Bi aldiz bildu da, koordinazio mai hori, eta jarraitzeko asmoarekin ere bai. Eta, hain ja, jetxita ja Zornotzara, Rafari emango jotitza. Eskerrik asko. Egunon, nahi.
Nik ez esan duen moduan, salduko dizuet Zornotzako proiektua edo Zornotzan zetan ari garen, ez? Bueno, Zornotzan, Amorebita etxanon. Eta, bueno, gu euskararen erabilera sustatzeko kirol elkarteetan eta hasi ginen 2018an egin genuen lehenengo ahalegin bat eta, bueno, deialdi orokor bat egin genuen, deitu egin genien elkarte guztiei eta azkenean deialdi bi egin da lortu genuen denei azaltzea proiektu bat genuela, euskararen erabilera sustatzeko kirol elkartekin eta bar eta ia prest zeuden proiektuan parte hartzeko eta baietz denak prest zeuden. Orduan, esan genien lehenengo saio teoriko bigengo zirela, sensibilizazioa lantzeko saio bi, eta denak parte hartuko zutela, eta bar. Eta saio teorioko horiek egitekoak ginenean, neuk deitu nien, banan, guzti, azte bete lehenago, eta bar, denek esan zuten etorriko zirela, eta zenbat agertu ziren, 3. Eta Zornotzan, 22 kirol elkarte dira, bai? Eta 22tik 3. Hala ere, egin genuen proiektu hori, baina emaitza eskasa izan zen, ez? Hori 2018an izan zen. Eta gero, orain nik azalduko dizuet, 3 ikasturteko proiektua, bai? 3 ikasturte, 3 denboraldi, 2008an hasita, ez? Ze gertatu zen 2008an, Zornotzara, etorri izan lankide, izan nuen, Aritz Azkandon, hemen daukagu eserita, ez? Eta berak arlo pribatuan arlo hau landuta zeukan. Eta proposatu zuen, hau Zornotzan beste ahalegin bat egitea, ez? Eta bide horretatik jo genuen. Beraz, berak egin zuen diagnosia eta ekintza planak prestatu, eta honen oinarri sendoa Aritzak ezarri zuen, niri dagokit azaltzea, baina geuk egiten diogulako. Bera Bilbora joan zen, Zornotzatik Bilbora aldaketa txarrerako biztan da, baina proiektu polita utzi zuen. Horren, Zornotzan, 2008an, 22 kirol elkarte ziren, orain 23 dira, baina horrekin hasi ginen. Eta, lehenengo pausua, Aritzak esaten zuen, hitzorduak banan-banan. Bagenkan beste aurreko esperientzia hori, denei deialdia eginda, eta hitzorduak banan-banan, hori ezinbestekoa da. Noiz, eurak alduten egunean eta alduten orduan. Eta hala ere kostatzen da askotan hitzordua egitea. Ez dakit lehen nok esan duen, usteot Beñatek esan duela, holako elkartetan eta dabilen jentea lanpetu dela, gauza pilo daukagu eta egia da. Hitzordu horiek izan ziren ordu beti inguruko elkarteetak eta bertan ja diagnosia egiteko. Elkarte horren tripak, barrutik eta ezagutzeko, ez? Diagnosirako galdetigia preste zeukan Aritzak, eta bertan burutzen zen hori, eta hortik atera ziren lehenengo egitekoak, guretzat, ez? Euren behar izan oinarrizkoenak aztertu, eta, batzuk ziren segidoan erantzutekoak, eta beste batzuk, aurren urterako, plangintza, ekintza plan bat edo egiteko. Galdetegian, diagnosirako galdetegian, ze jasotzen da, gitxi gora bera, klubaren organigrama zein den, arduradunak zeintzuk diren, zenbat entrenatzaile, zenbat talde, eta funtzionamendua. Hizkuntza gaitasuna, arduradunen hizkuntza gaitasuna zein den, entrenatzaileena, ume eta gazteena, normalean hor, ulermen maila guztiek daukate ona, baina, erakunderen irudia zelan daukaten antolatuta, merkentinerako tresnak euskera hutzean, elebitan, gaztelaniaz dituzten, edo gurasoekiko komunikazioa edo izen emateko fitxak eta zelan duten, hizkuntzatan, eta euskararen erabilera zenbatekoa den, entrenatzaileen artean, zuzendaritzako taldeko kiden artean, umeen eta gazteen gurasoekin, eta ez? Euskararekiko motivazioa, zenbatekoa den, oroar, Zorrontzako elkartetan motivazio handia dago, baina beti dago salbuespenen bat, gero aipatuko dugu. Eta gero, ia elkartean hizkuntza irizpiderik duten edo ez, ez? Hor, kasu horretan oso gutxi. Batek zeukan, lehenengo esperientziatik, urte paralelago egin zen esperientziatik, batek atara zuen dekalogo bat, eta baina gauza gutxi, arlo horretan. Hori izan zen, 2020-2021 denboraldian, ez? Urrengo denboraldirako diagnosi, parkatu, honetara pasatu horretik, diagnosi honetatik atara ziren lehenengo egiteko batzu premiazkoak zirenak, ez? Ez dakit, izena bateko fitxak edo gurasoekiko komunikaziorako eskutez batzuk eta erdero etxean ditugu. Horretan horiek elebitan ipinten lagundu, batzuek arazoa zuten lexiko aldetik, lexiko txikitxo batekin lagundu, iztegi txikitxoak atara, eta marketingirako tresnak zelan ipini elebitan, eta holako irizpide batzuk pasatu zitzaizkin segiduan, ez? Eta gero
2022 denboraldirako ekintza plana pasatu zitzaien. Berriro betiko prozedura, hitzorduak banan-banan, eta berriro inotori ez da erraza. Hor, bigarren hitzordu horretan, proposamenak pasatu zitzaizkien, beti ere egiteko errazak hori oso lanpetuta dabiltza eta ezin diegu lan handirik eman, eta gainera, gaitasun aldibe batzutan arazoak izaten dituzte, ez? Orduan egiteko hasien, hori, batzuk aldez aurretik eginda genituen lagundu genien aurreko urtean, baina marketingerako euskarriak egokitu, komunikaziorako idatziak balegetan ipini, eta barrez, hizkuntza irizpide simple batzuk atera, euren arteko, kideen arteko erabilera areagotzeko proposamena, hori pasatu zitzaien fitxatxo batean, eta barrez. Eta gero, urrengo pausoa izan zen, urrengo denboraldian, denboraldi honetan, 2023 denboraldian, ekintza plan horien jarraipena hasi gara egiten, ez? Amaitzen ari gara. Orduan, hemen ditugu jarraipen horren emaitzak. Eta, ekintza planak sinpleak ziren, asmoa, motivazioa badago eta asmoa ona, beti daukago asmo ona, eta gero, ze egiten dugu asmoekin? Normalean ez ditugu betetzen, ez? Orduan, ze gertatu da? Elkarte batek erabilera plana egin du, hori asko da. Erabilera planerako, erabiltzen dugu, komerzioekin erabili dugu batzuetan, bikaineko hori da, baina oso sinpletuta, eta hori pasatu, eta eurek zirribor bat egin dute, guk gero zirribor hori zuzendu, proposamenak egin, eta eurekin berri elkartu, eta behin betiko bertzino atera. Baina, elkarte batek, erabilera plan simple bat egin du. 3 elkartek dekalogo bat egin dute. 10 hizkuntza irizpide, oinarrizko. Umeen aurrean beti euskaraz ingo dugu, gurasoekiko komunikazioa beti izango da lehenengo hitzak euskaraz eta eta idatzizkoa elebitan, eta holako gauza sinpleak. Erdian ipini duguna, gehienek ez dute zer egin. Bizitza horrela da, ez? Baina sortu dira, aurrikusten ez dituen ondoriako, guk geuk bidean ikasi ditugunak, ez? Edo behin nik. Aditzak segurunik esperientzia zukan aurretik eta hori bazekien, baina nik ikasi ditugunak. Eta gero nabarmendu diren arazo batzuk. Orduan, aurrikusten ez genituenak, zer ikasi dugun, herriko kirol elkarteak hobeto ezagutzen ditugu. Eta euskara lehentasunen artean daukate, gehienek. 22 elkartetik bat da paso egiten duena, baina 19 lehentasuna eurentzako importantea da, gaitasuna badute, arduradunek eta baina, laguntza behar dute. Eta gero badut beste pare bat, interesatu badutenak, motivazioa badute, baina gaitasun aldetik mugatuago daude. Bide honetan ze ikasi dugu, bestalde batetik ze behar izan duten eta ze zailtasun duten. Sensibilizazioa landu da, eta hori, nire ustez oso importantea da. Batzar bakotzean, hitzordu bakotzean, sensibilizatu egiten da jentea. Berez badute sensibilizazioa eta euskaldunak dira, euskaraz badakite. Badakite umeekin eta gazteekin dabiltzala eta hori sustatu egin nahi dute. Eta hitzordu bakoitzean sensibilizatu egiten da jentea. Orduan hori importantea da. Konfiantza giroa sortu da. Ni zornotzarra naz. Nik zornotzako jentea ezagutzen dut, eta elkarretako kideak ezagutzen ditut. Hori importantea da, konfiantza egotea, eta euskara arloan zeo zer behar dozuenean deitu, eskatu, gu udala gara, administrazioa gara, eta zerbitzu emoteko gaude, eta zuei laguntzeko gaude. Horren, askotan konfiantzarik ez badago, igual jentea ez da usartzen, baina konfiantza hori lortu dugu, eta edo zer behar dozuenean deitu, edo bidali. Konfiantza horrek euskara arloko premiaren bat dutenean, gure gana jotzeko bidea errastu dira, hori egia da. Ez daukate pegarik, ez daukate lotzarik, konfiantza dago, eta Rafa hau daukagu, ez dakit, elebitan ipinteko, zuzentzeko, begiratuko duzu emesedez, eta guk preste egon behar dugu horretarako beti. Eta talde asko Euskaraldian parte hartu dute, eta lankide izan gara, jarduerak antolatzen, eta hori importantea da. Nabarmendu diren arazoak. Ikusi dugu, kirol elkartetan eta dauden arazo batzuk. Denek esaten dute zailtasunak dituzela entrenatzaileak eta batez entrenatzaile euskaldunak topatzeko. Guk azaldu digutenez badakigu badagoela formazio duen jentea, arlo honetan, baina herrietako elkartetara ez dira iristen. Ez dira ari arlo horretan lanean. Zergaitik, ez dakigu. Abia puntuan, prinsipioz, badago formazio duen jentea, baina iritsi behar dan helmuga horretara ez da jente hori heltzen.
Ze gertatzen den bitartean, hori aztertu egin beharko litzateke, bai? Baina hor, badago arazoren bat antza. Instalazio falta, Zornotzan hain zuzen, instalazio piloa dago. Baina, karo, 22 elkarte, eta elkarte bakotzean hainbat talde. Hori herri guztietako, ez da, arazo bat da, ez? Instalazioak eskaz gelditzen direla. Finantziazio arazoak, bueno, betiko kontu, ez? Dena dela, gurean, aztertu egin behar dugu, erabaki politikoa beharko lirateke, adibidez Zornotzan, kirol elkartentzako diru laguntzak denak dira izendunak. Hain elkarte, hainbat, zenbateko dago, alde zerretik ezarrita, eta hain elkarte, hainbat. Honi, hainbat, eta barez. Eta behar bada, kontuan izan beharko litzateke, euskera sustatzea haitik, gazteen eta umeen artean erabila sustatzea haitik, sariketa moduren bat, edo saritzeko moduren bat, ez dakit. Proposamen hori egin dugu, eta barriro egingo dugu, diru laguntzen ordenantza orain barriztu behar dugulako, ez? Errelego falta elkarteetan ardurak hartzeko. Ardurak hartzea beti da lana eta zailtasuna dago arlo askotan, ez? Eta kirol elkarteetan bebai. Eta kudeaketan formazio falta, finanziazio arloan, komunikazioan, pertsona eta baliabideen kudeaketan, lana borondatez egiten duen jentea da, nik txirrindularitza arloko taldea hartuko, txirrindularitza gustatzen zaidalako eta presna honetan lan egiteko, afizio hori daukat, baina, karo, formazioik bidean ikasten dutena, ez? Eta hemendik aurrera, zer? 2023, 24, denboraldiari begira, guk proiektu honekin jarraituko dugu. Proiektua etorri da euskara zerbitzuaren jardueran txertatuta gelditzeko betiko. Ezin da izan 2-3 urteko proiektu bat, herriko kirol elkarteekin hartu eman zuzen auki behar dugu beti. Eta konfiantza girori beti auki behar dugu eta gure laguntza auki behar dute beti. Orduan, jarraipenari ekitea. Elkarten premi erantzuten laguntzea. Orduan, asmoa da, denboraldi guztietan itzordu bat egitea elkartekin. Zetarako, ze arazorik sortu zaizue, behar izan berezirik edo berririk nabaritu duzue, zetan lagundu alizoa, azken baten konfiantza giro hori eta laguntza emateko. Gu herri batean gaude eta guk herri mailan baino ezin dugu eragin. Goiti dagoena, baina herrian laguntza hori eman behar dugu. Entrenatzaileentzako formazioa, teknikoa eta hizkuntza gaitasuna. Orain, maiatzean, emango ditugu saio batzuk, eta gero datorren denboraldiko hasieran bebai, guk formazio tekniko handirik berda ezin dugu, baina zeo zer ikasiko dute, eta hizkuntza gaitasunari buruz pentsatuko ditugu beste formazio saio batzuk, baina hemen ikusten dugu interesgarria dela, kirol elkarteetako kideen arteko harremanak sendotzea edo saretzea. Atzo egon ginen batekin, kirol talde bateko arduranekin, eta galdetu ginen, eta harremanik badaukazue, 22 elkarte, eta zuen artean arduradunek eta badaukazue harremanik, ezagutzen dugu elkar, herrikoak garelako pistaz eta baina ez daukagu hartu eman handirik. Eta gure ustez, sare hori importantea da. Elkarteak baditugu, baina ez badago interakzio dikeroen artean, ez badago saretze hori, orain maiatzean egingo dugun ordubiko saio baten hartuko dute parte. Ezea, Soziedade Deportiva Moreita hori da orain bigarren mailan egondan taldea, orain moten du barri egongo dela, baina maila handiko eta hainbat talde dituen kluba da. Ikasiki beste futbol talde bat, baina umeentzako, eta horiek 350 ume mugitzen dituzte, baina arte marzialetako talde batek parte hartuko du, eta horiek 130 ume edo mugitzen dituzte, saskibaloi taldea bai, rugby taldea parte hartuko du, orduan hainbat disiplinan astuko dira, eta ezagutzen dira biztaz. Hor, harremana be sortuko da euren artean, eta guztez, saretze hori importantea da. Orduan, helburua da, honi, ekitea proiektuari. Ondorio nagusiak, amaitzeko. Kirol elkarte bat kudeatzeko ardura hartzen dutenak oso pertsona lanpetuak izaten dira. Lanean dabiltza, orain dela gutxi batek esan zen, Rafa, ni lanean nabil. Lanean dabiltza, seme-alabak dituzte, asko, eta gainera olako elkarte baten ardura hartzen dute. Eta ardura handia da, horrek ordu piloak entzen die. Orduan, itxordu bat egitea askotan ez da erraza. Nik elkarte batekin ez dut lortu itxordurik denboraldi honetan, hainbat bider hitz egin du telefonoz batekin, datorren astean dituko dizut. Azkenan, email bat bidali diot eta ez dut erantzunik jaso, baina ahalegina egiten du. Euskararekiko sensibilitatea badute gehienek.
badago bat zornotzan paso egiten duena, bat, 22-tik. Bueno. Baina laguntza behar dute. Esan dugu, oso lanpetuta daude, formazio falta badute eta gure laguntza behar dute. Eta geuk eman behar diegu laguntzari. Konfiantza giroa ezinbestekoa da. Jakin behar dute alboan gaudela, herrikoak garela, auzotarrak garela eta lagunak garela eta gertu gaudela beti. Esan duana, etengabeko lana da, ez da 2-3 urteko proiektua, ez betiko proiektu bat da. Hau da, gure zereginetan txertatuta dauen beste zera bat. Eta gero gure esku ez daudenak. Lehen aipatu ditudan arazoak, ez? Kirol elkarte dituzten bestelako arazoak. Finanziazio arazoak, instalazioen falta, errelego falta, entrenatzaileak topatzeko zailtasunak. Eta gero nik neuk daukadan arazo bat, ez dago hemen, baina amaitzeko, eta da administrazioan dagoen arazo bat. Nik adibidez, gu euskara zerbitzuan 2 teknikari gara, Zornotzan, eta azken 5 urteotan 4 lankide eduki ditut. Horri arazoa da. Horrelako proiektu bati heldu eta jarraipena emateko eta azkenean arazoa da. Eta hori da gaur egun administrazioan gertatzen da gauza bat. Teknikarien rotazio hori etengabe, ez? Eta, hauzi izan da nik azaldu bere esan dizuedana. Beste barik, alabasan. Aritzen... Zera. Bai. Bueno, hain bideo baten sartu dute, da Aritzolagoiren testigantza, KES metodologia batzuk ezagutuko zuen, entrenamendutan euskara sustatzeko Aritzek sustatutako metodologia, hemen duzue bere testigantza. Listo. KES metodologia laburdura bada, eta izango litzateke kirol entrenamenduetan euskara sustatzeko metodologia. Eta oinarrian da, entrenatzailea nolabait ere hizkuntza erabileraren erdigunean jartzea, eta bera ardatz bezala hartzea edo erreferentzia bezala hartuz, saiatzea kirol elkarteetan edo kirol elkartetako talde bakoitzean, entrenatzaile bakoitzaren bidez, euskararen erabilera sustatzea. KES metodologian egiten duguna da, hasieran entrenatzailea formatu, hizkuntza erabileraren sustapen horretan oinarrizko estrategia batzuk eman, egon daitezkeen arazo edo egoera desberdin aurrean nola jokatu beharko luketen azaldu, eta formazio horren ondoren denboraldi hasten da, entrenatzailea bere taldearekin ohiko jarduna egiten hasten da, eta egiten duguna da, beharren arabera, dinamizatzaileok edo koordinatzaileok bisita batzuk egiten dizkiegu, ikusteko benetan, nola ari dien, ze zailtasun dauzkan, ze taldearen ezaugarriak ere ezagutzeko, eta ahal den neurrian lagundu ahal izateko eta aholkularitza hori eskaini ahal izateko. Eta 3. atala neurtu egiten dugu. Egiten dira ikasturtean 2 neurketa, bat abenduan bueltan, gabonen bueltan, eta gero bestea maiatza ekaina bueltan. Besterik gabe, pixka bat talde bakoitzaren euskararen erabileraren egoera ezagutzeko, orokorrean joerak ere ikusteko, ez? Donostiako kasuan, esan daiteke, izugarria zidela KES metodologian parte hartzen ari diren elkarteen kopurua. 20 elkarteren bueltan gabiltza, 200 digora taldek parte hartzen dute, eta entrenatzaileak ere ia 200 entrenatzaile ingururekin ari gara lanean. Antzeko metodologia erabiltzen dugu baita ere, esate baterako Hernanin Dobera Euskara Elkartearekin elkarlanean. Aretxaboletan ere, Aretxaboletako Unión Deportiva Aretxaboleta, udarekin ere ari gera. Eta baita Aretxaboletako proiektu horrek barruan, ointxe saskibaloi taldeko elkarteko taldetxo batzuekin baita ere. KES metodologian sartu ahal izateko, entrenatzaileak euskalduna izan behar du, edo euskararen erabilera sustatzeko borondate hori eduki behar du. Egiten dugu neurketa horretan 3 zutabe nagusi bereizten ditugu. Alde batetik neurtzen dugu entrenatzaileak aurrei, neska-mutilei zerbait galdetzean, zerbait esatean, zuzenean zerbait galdetu edo esaten dietenean hauek ze hizkuntzatan erantzuten duten. Eta lehenengo zutabe honetan oso garbi ikusten da entrenatzailea elkarrizketaren sustatzaile denean edo elkarrizketaren hasiera horretan protagonista denean erabilera oso handia dela.
€80–85 gora izaten da, kasu gehienetan. Bigarren zutabea izango litzateke aurra edo gaztea denean entrenatzailearengana zerbait esatera, zerbait galdetzera, zerbait eskatzera joaten denean. Kasu horretan pixka bat jaisten da, baina neurketak adierazten digute 60–70 gora izaten diela beti askotan erantzuten dutenak euskeraz. Hirugarren zutabea izango litzateke aur eta gazteek beraien arteko harreman horretan, erabilera hor ja nabarmen jaisten da, baina gutxi gora bera 50–60–60 artean. Oinarria kesmetologia bezalako egitasmo bat aurrera ateratzeko da, kirol elkartean bai zuzendaritzatik hasi eta gero hortik bera, koordinatzaileak baldin badago eta bar, denak ildo beretik joateko ideiak oso garbi edukitzea. Kirol elkartearen filosofiaren eta irizpideen eta helburu nagusienen artean hizkuntzaren gaia pixka bat zentralidade hori ematea eta entrenatzaileek hori sentitzea ezinbestekoa da kirol elkarten eta kluben implikazio hori. Entrenatzaileak azkenean sentitu esaten ez dirala nolabait ere irla isolatu bat, ez? Egiten dudan balorazioa da elkarteak sensibilizatzen, kontzientziatzen ari direla, garrantzia gero eta handiagoa ematen diotela hizkuntzaren gaiari, eta nolabait ere saiatzen direla beraien eguneroko horretan hizkuntzaren gaia presente izaten eta praktikan jartzen, entrenatzaileen erabileraren bidez. Eta aurrera begirako erronkak esango nuke direla gizartean bertan euskararen kontuan dauzkagun erronkekin, ezta? Pandemian geldialdi moduko bat sumatu dugu, aurre eta gazten erabileran, eta jetxiera bat nabaritu dugu. Eta ez jetxiera erabileran bakarrik, baizik eta jetxiera ere agian lehen adinari dagokionez, ez dakit LH6 edo DBH baten gazteako joera nabarmenagoa izan zitekena, edo LH5-en, orain ikusten ari gara, kasu batzuetan oraindik eta aur gazteagoekin ematen ari dela, ez? Eta hor bai ikusten dugu erronka potolo bat edukiko dugula etorkizunera begira, pixka bat hori gelditzen saiatzen eta baita ere adintarte erabilera adintarte hori berriz ere lehengora bueltatzen saiatzen. Eman esku zarta horiek. Eta onaino entzuten da? Bai, bale, gaur ez da mikrofonen eguna, hemengoare ondatu da. Estitxu Alkorta eta Rafa Ugalde eskerra unitz eta txalo beroa beraientzat zuen ekarpen guztiengatik. Urbildu pixan ere ondora favorez. Biziki interesgarria zuen hitzaldia eta lehen egin dugun gisan, orain ere, nahi duzuenok aukera izanen duzue zuen galderak egiteko. Altxa eskua, hurbilduko dizugu mikrofono bat hemen zaudetenoi eta etxetik, streaming bidez online jarraitzen gaituzuenok, zuen YouTubeko txatean egin galdera, mugikorra hemen daukat eta mugikorraren bidez helaraziko dietnik zuen galdera Estitxu eta Rafari. Momentua da, bakarren batek baldin badu zerbait galdetzeko horik, oraintxe da aukera. Bai, hemen aintzinean bat. Rafa, zuk aipatu duzu hor formazio duen jendea bilatzea zaila dela, badagoela, baina ez dutela sartu nahi. Ez dut ulertzen zer den formazio duen jendea. Entrenatzaile gaitasuna duena edo hizkuntz gaitasuna duena? Entrenatzaile gaitasuna duena. Gero hizkuntza gaitasunarekin hemen formazioan aipatu teknikoa eta hizkuntza gaitasuna. Horbe batzuk esan digute, eta askotan gertatzen da, nik entrenamentuan haserretzen naizenean, kabreatzen naizenean, gaztelaniaz azten da, ez gaztelaniaz ateratzen zait. Horbe hizkuntza gaitasuna landu inberda eta badauko gogoan zeo zer egitea. Baina esan dut entrenatzaile gaitasuna duena esan nahi izan dut. Badagoela, alan jakina hasi gute guri, baina gero, segaitik ez da heltzen elkarteetako lana segaitik ez haien interesatzen, ez dakit. Hor bitartean zeo zer dago, arazoen bat dago, edo aztertu beharko litzateke. Baina gero errealitatea da, elkartek esaten dutela, ez dutela entrenatzailerik aurkitzen. Doakoa delako behar bada. Egin behar den lana doakoa izanen delako. Doakoa edo txarto ordainduta, edo lan baldintzak egongo dira horretartean. Bai, seguru.
Bueno, eskerrik asko. Zeuri. Bertzerik? Txatean ez dagoela galderarik, diote. Minutuko du boskia, bai? Bueno, esker mila parte hartzeagatik eta txalo handi batez agurtuko ditugu. Rafa eta Estetxu, eskerra honitz, bilei. Eskerrik asko.